Bere biziko espioiak. Arratsaldeko laurak laurden gutxi jota. Waskesius Saskatchewan. Entzuten didazu, eh? Wade Ridgely kazetaria izketan. Eraso egin digute. Oh. Harren, entzun, zerbaitago janean, bazter guztietan... Naturako amesgaiztoa. Goizeko amarrak laurden gutxi jota, Beverly Hills saltokia. Lurreratze bikaina, David. Nio, David, ausartaz zara gero, gezurretako mendi batean bizia horrela arriskatzeko? Tira, benetako batean arituko naiz asteburuan. Ura arriskutsuagoa da. Aizu, itxi aho. Beraz, eskalatzera zoaz asteburuan, zurekin joan naiteke? Ez dut uste, oso arriskutsua da. Ez da izango, zuk babesten banauzu? Ez mindu, baina nik arestitxo ordainduko nuke zu arrisku kirolonetan aritzea. Ez du erraza aztuko hori. Garestitxo diozu? Aizu, sekule ibili zara merkealdietan, bere biziko arriskua duen kirola da hori ere. Barkatu, Clover. Gero arte, neskak. Iritzia aldatuko zenuke esango banizu nazioarteko espioi... Clover! Ikusi ezean ezin sinetxi nortzaren esan behartzen ioni. Ez dauka graziarik espioi izateak inori kontatu ezin badiogu. Zein da ordain saria? Aurpegi tratamenduren bat doan izango bagenu sikiera. Mundua honik eta salbu mantentzea dugu ordain sari eta David ezer kontatuta arriskularrian jarriko zenuke. Badakit, erakargarriagoa izan nahi nuen. Nola lortu jakingo banu? Abentura kiroletarako jantziak. Adi denok, gauza bat bururatu zait. Clover, zuk ez dakizututik arkaitz eskaladaz. Mesedez, aerobik klaseetako erregina naiz eta. Ze itxura daukat? Arroilatik behera jaurtitzeko modukoa. Zorte apur batekin ez dugu arkaitzik eskalatuko. Honela jantzita ikustean badakizue Davidek zer esango du. Barkatu zuen erosketa galarazteagatik andereinoak, baina zoritxarrez arazo larri bat dau... Clover, ze arropa klase jantzi duzu gaur? Ergelen zako lehiaketa arrosa batetik zatoz? Zera? Aztazu, ekiogun egiteko ari. Duela, bi egun, kazetari talde bat desagertu zen Kanada mendebaldean, mendi eskualde bat arakatzen ziar dutenean Saskatchewanen. Saskatzer? Saskatchewanen, leku bat da. Saltoki gunea bezala. Tira, ia zogeita bos laborari eta egurgile desagertu ziren mendialde horretan. Zergatia ikertzen zebiltzan kazetariak. Arrastori? Larrialdi dei hau jasotugu bub satelitearen bidez, Wade Ridgely kazetariarena. Harren, entzun zerbaitago janean bazter guztietan! Ikaragarria! Bai, nonbait munduaren zako mehatxu larrien bat dago mendi horietan. Bub erakundeak kanpinlari gisa bidaliko zaituzte zer gertatzen den ikertzera. Zertara? Kampa dendatan sartu eta noiz hilko gaituzten zelatan itxarotera, ez alduzu oporleku atxeginagorik eskura. Leku atxeginagorik? Ez, ea, ona zuen lan tresnak. Betiko tresneria da gehien bat, pero sentxore 6.000, mugimendu automateko infragorri betaurrekoak, bizkar zorro propultzatzaileak, jausgailuak eta zerbait berria, gustatuko zaizue. Bumeran gisako hile horratz zerradunak, hiru modelo daude, panda, katu hiletsua eta adar bakarra. Gogoan izan egiteko arriskutsua da, kontu zibili. Lasai, Jerry, aixe moldatuko gara bizitza basatian, bere biziko talde lana egingo dugu. Panda modeloa niretzat! Eee! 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 E
Arratsaldeko laurak eta laurdenia, Huaskesiu Parke Nazionala. Jerryren koordenatuen arabera, kazetariak desagertu ziren inguruan gaude. Hemen txekanpa dezakegu arrastoren baten bila hasteko. Ba, ondo deritzot. Non da Clover? Clover! Hene, hause bai joan aldrebesa. Eskailera mekanikorik ere ez dauka. Eta zikina baino zikinagoa dago. Lasai, nahiko aurre karri dugu garbitzeko. Ez da, Alex? Nik? Zuk ekarri behartzen nuen ura. Nik? Ez, gidaria naiz. Gidariak ez du sekulaurik ekartzen. Nork asmatu du arau hori? Kanpalekuko amandreak? Zergatik ez du Cloverrek ekarri? Berak ekarri du gainerako guztia eta gehiago? Nahikoa da. Aurkituko dugu ura bihar. Horain kanpaden dan muntatu eta sua egingo dugu ozten hasi aurretik. Nork ditu pospoloak? Inork balditu eskura biarri. Elkarren aurka jozkero txinpartekin sua piztuko dugu. Eta eskalapoiekin? Aizue, txokolate beroa hartzeko zorrotxoak. Etxera itzuli nahi dut. Ezinezkoa da. Egiteko batugu. Begira ikuspegi honetatik. Hemen bizirik irauten baduzu, Davidek ikusiko du ez diozula garestitxo hortan jaraziko. Oh, egia! Bere biziko aukera da! Zer egin behar duzu? David daitu! Esan? David, kaixo, Clover naiz. Jakizu bere biziko kanpaleku batean nagoela mendialdean eta hotzak akabatzeko zorian. Arriskutsua ez da? Clover, lanpetuta nago eta ez egin enbarazurik. Benekien zure erantzuna, orduan asteburu honetan eskalatzera joango gara oraindik bizirik banago? Jakina, nahi duzuna. Oh! Oh! Aupa! Aizue, gero eta gogokoago dut aire zabaleko jarduna. Entxuferik baldugu. Ze izan da hori? Erabili betaurrekoa. Orduan, aizea izango zen. Ba, ez zuen aize hotxa ematen. Betaurrekoen arabera ez dago ezer kanpo aldean. Zer da hori? Ea, lasai gaitezen denok. Agian joango zen. Irten egin behar dugu hemendik. Lobera lesaldu biok niri! Nork egin ote du hau dena? Agian umore txarreko katagorrien etxean sartuko ginen. Edo mendiko aire garbiak garunak xurgatu dizkizu. Jo, aizue, zerbait aurkitu dut. Eta kasetariek ez altzera maten bideokamerarik aldean. Erori egingo zitzaizkien iesi zijoazela, seguraski guri eraso digun zera horren gandik iesi. Guazan emendik, zerbaitek geldiarazten gaitu, inguratutako, da! Bizorea ondatuta dago, baina badakin nola ikuskatu irudiak, guazen toki seguruago batera. Bideokamerako irudiak pezederrean ikusteko moduan jarri ditut. Gurutzatu atzak. Guazen emendik! Zerbait egin gildiarazten gaitu! Inguratuta gauzka! Entzuten didazue, White Ridgely naiz! Hori da Jerryk aipatutako kazetaria. Albiste oso interesgarria. Ezagutzen bidea, aurrez aurre daukaguna da? Begira, oin markak. Ha, ez doaz aurrerago. Non arraio eskutatu ote dira? Zer da hori? Eltze itxura dauka. Kusku bat da. Ez irikatu, izakizu rupatzaileren bat agertu eta garunak jaten badizkitzu? Eraitxe egin nahi dut bakarrik hurbilagotik ikusteko. Ona
Natch zegertatzen ari den oianean. Giza semeak azten dituzten lekatan. Ez dago gaizki? Itxaron, Wade Ridgely da. Zer gertatu da? Non dako? Eraso egin dizuete kazetarioi, orain seguru zaude. Nork utzi zaitu horrela? Ez dakit, inguratuta geunden eta zarata izugarria. Clover, lagundu altxatzen! Itxaron, entzuten duzu hori? Non da, Alex? Alex! Aiene, zarata hori! Zarata hori segiten dute erazatzen dizunea! Zine, kordea! Zinko maitea, betira! Oiana da, bizirik dago! Guazen hemendik! Ez, Alex aurkitu behar dugu! Ezin dugu, Alex bakarrik utzi! Aurkituko dugu! Ez kezkatu! Babes leku bat! Agian beldurrezko film gehiagik ikusiko nuen, baina pasetxe utxak susmagarriak dira beti. Ez du aukerarik! Irrati transmisorerik edo bai laguntza eskatzeko? Sam, ze moduz egitekoa? Jerry arazoak ditugu, oianak baitu du inguruotako jendea. Atera egin behar gaituzu hemendik. Bai, jakina, hegazkina bidaliko dituen, baina denbore... Ez daukagu astirik bizko! Itxi leioak, barrura sar ez dadin. Oherako irakurgaiak. Barkatu, baina nire hilea paintzailea jeloskor jartzen da, beste inork ukitzen badit hilea. Ez! Lagundu! Aizue, zuak usatzen ditu, menderatuko dugu. Edo agian ez... Orain zer! Sotora! Zer da hau dena? Guau, bai polita, egu berrietako zuaitxo bat, zergatik dago behiratean? Zarata hori, zuaitzetatik dator. Bai. Zer? Elkarri itxegiten diote, eta okerespanako gozetira. Ongi etorri nire oian bizira, Rasputin zero maixuen hau zueni. Zero kontserbazionista? Desagertzeak ikertzen ari ginenean jakin genuen zure lanaren berri. Ezaltzen biltzan oiana babestu nahian. Eta horretan diardut. Eta gabon arbola odolzalez, Josi Basterrak, zegertatu zaiek azetariei. Ingeniaritza genetiko azbaliatzeko almena baino ez dieteman nahi izan zuaitzei. Eskualde honetako laborari eta egurgilek urteetan eta urteetan ondatu dute oiana. Bada garaia zerbait eskatzeko ordainetan, gizaki mokadutxoak ahogo zagarri. Horregatik zegoen Wade kuskuan bilduta, zuaitzen elikagai izateko. Bai, gizakien bizi indarrak sendotasuna eta adimena eskainiko dizkio oianari. Mil esker sikolorezen eren bidezidorrak erakusteagatik, baina zure zuaitzek ez zituzten gure lagunak baitu behar, itzularazi Ales eta gainerakoak. Zai ikusten dut hori. Eroso egotea opa dizuet. Egun batzuek beharko dituzte zuek irenesteko. Barkatuko didazue begira geratzen espanaiz, baina oiana zarduratu beharra dauka. Alferrik abiltza, sustraiak indartu egiak dira. Bikain Davidekin itzardu bat izan ordez, zuaitzen ongarri bilakatzear nago. Kuskuak kraskatu eta zabaltzeko modurik bagenu. Clover, erabili bumeran hile horratz zerraduna. Eskulibrearekin jaurtiz gero, zeure kuskua eraitxi halko duzu. Horein dik el naiteke itzordura. Haizu, haiztu itzordua eta jaitxi gaitzazu hemendik. Lortu dut.
aurrerantzean inork ez ditundatuko oiana. Okerren batako hemen. Bere burua babes dezan eraldatu dut oiana, ez pertsona errugabei erasotzeko. Ez eraso niri, zuen sortzailea naiz. Ez! Eskerrak zuari. Lagundu! Askan azazue! Horren, entzuten didazue! Guk entzuten dizugu. Baina ez du esan nahi lagunduko dizugunik? Mesedez, sustraiek estu naukate. Azala narritatuko zait. Non dira gure lagunak? Ez dakit zehatz mehatz. Ea, kuskua gure. Bada zuaiz bat, oianaren erdian. Erregina da. Bera kontrolatzen ditu gainerako guztiak. Hantxe aurkituko dituzuen lagunak. Zoazte, aurkitu laguna. Zero eraitsi eta atzer egin araziko diet sustraie. Uei, zuba egeroi galanta. Aizu, hemen dikonik irteten bagara agian zuta biok. Guazen. Ziur zaude ondoko azela. Koordenatu hauen arabera zuzen zuzenean goaz. Zea, raio. Jainko baitea. Horratz, zuaitzerregina gutiziatua. Bai, eta aleskuzko horietako batean dago. Narizara, saiatu erreginaren arreta zeure ganatzen. Ea, aurrera. Baso zenak gai badira, neu ere gai naiz. Haizu, maizu, indartsua zarelakoan, badazu baino iratze arriskutsua gori. Ezerto, erreginatxo, inausketa garaia. Oh, ez txarto. Hauxe usain ezaguna. Gasolina? Bilketa bikaina. Sam guazen lehenbailen hemendik. Gasolinaz blaitako dena. Gine indartxu egia da, Clover. Ezingo dugu menderatu. Txinpartak sua pizteko gai dira, oroitzen? Erakutsi dieza jogun erreginari gure lantresna. Sosorik zaude, ezertaz oroitzen zara? Ez, ur estatua izateko premia bitxia sentitzen dut. Azkenean, andereinoak, postu zaitezte, horrantz doaz eta bupa agenteak. Jada atxilotu dute zero maixua. Ueiden berririk? Ondo dago, etxera bidean da emaztea taurrak zainditu. Emaztea eta... Oh, tira... Da, ze moduz moldatu zarete bizitza pasatian, gogorra egin zaizuen? Bai, amildegian erori gara, ia helikopteroak aspiratu gaitu eta ia zuaitzek irentxi gaituzte, gainerakoan ondo. Bikain, izan ere bupegazkinak bete-beteta ibiliko dira baitutako jendearekin eta zeuon kasaekin beharko duzue itzulerako bidea. Eskailera mekanikorik ezarriko ahaltzuten. Goizeko 9 joberriak, Beverly Hillseko institutua. Nola te da, David? Izugarri postuko da eskalatzera joan naitekeela jakitean. Oraindik ez duzu pentsatuko esatean hortzuk garen. Ez da, Clover? Ez horixe, zuaitzen erregina menderatu dudanez, David bezain bere bizikoa eta ausarta naiz. Oh! Horra, bera, opaidazu ez orteon!
David, barkatu telefonozko gaizki ulertzeak, eta berandu ezpada. Zer gertatu zaizu? Kale iztripun malapartatu bat, ikaragarria. Ona zure gozaria, David. Gogokoen dituzun osagaiak dauzka, arrautzak saltxitzak etartua. Mandi primeran portatu da, neure erizaina balitz bezala. Bera bezalako bat behar dut oraintxe, norbait lasaia eta atsegina, arriskutik kanpo dagoena. Goazen, David, eskolara eramango zaitut. Eta urterapiaren ostean, emeki lehortuko zaitut. Lastima, Clover. Zuk menderatu ezin duzun arrisku kirol batean dabil orain, David. Mandi. Oh?